izango direz. Gure potxokia, gure bitufoa! Txalo, handi bat horretzako! Esan
Bai, barriro beta sorpresa izen da. Seguri guztien jaku espektakuloa emotea eta purtsuet musika falledozkoa orte, musika ekipoak. Baina, bueno, antza besteak baino apurbeto beto ongara edo ez dakit, azkenak izen gara, beste desfilea ez dugu ikusi. Ekarri dozu ez pitufoak Zornotzara? Pitufoak dana, pitufoak bakarrik ez, ekarri dugu euren herrie, euren herrizka, euren etxea, da danak ekarri dugu, potjoki aita, aitike behor egon da, pitufo dormilon behor rukin dugu, danok egon gara. Beti deko zue hor umien, ez? Umien lagun bezala edo? Bai, azkenean ikusten dugu, ume pilo bat dauela hemen kalean desfile ikusten, eta igez ikusi gendu zelan disfrute zabien, eta esan dugu, bueno, bintzete umeak ondo pasetako, ez? Egube txikie ginenean igoratzeot, urtetan ginela hori desfilea oso ikusgarri esalako eta oin alderantziz ez, eureri emon. Nortzuk izan direz gaurko kirolariak, Naste Borraste eta Joko Olimpikoa! Txalo handi bat eurentzako, euren itzelezko dantza, koreografia itzela, eskerrik asko lanoi, amen datazira. Datorren urtean ager jendea animetan dan, jai herrikoiak eta herriaren txat. Partartzaileak. Bastante urte aurkezten, berez talde hau asambladatik urten zan, Nipurtarri Gazta asambladatik, eta aurten kuadria gehiago sartu dira antolaketan, jaien antolaketan, eta Naste Borraste moduan geratu gara, eta oso posik, pilo bat urte dara guzeiten, eta ondo, posik. Lehenengo aldiz, era? Bai, lehenengo aldiz, el premioa. Da, zelan prestatu dozuen mozorroa? Egon ginen idea pentsetan, ikusi ginen interneten, eta gero materiala lortuz eta etxanon, olaiari eta eskerran agroturismoan, egin monteu eta ensaioa prestatu, ensaiatu, eta gaurrein. Ekarri dozu ez Joko Olimpikoa Zornotzara? Bai, hori da, ez? Azkenean Euskal Herria ekarri dugu eta Zornotza basedo moduan ipini dugu, 2020, aberregi edan, eta lortzen dugun. Zer balora hoin dozue aurtengo lehiaketan? Urton, hau batez, erabaki dugu Naste Borrastei sari emotie eginda bien estinifikazio gaitik. Esan beharra dago jantziek eta karrozea bera hobeagoak egon direla, baina estinifikazioa oso nahi dabie eta hori da urton premiatu egin duguna. Eta ja begero bigarrenik, erabaki dugu haber zein karrozetatik, bestetatik, zein izindan apurbete itxura holan nahiko ona mantendu dena, pitufoak erabaki da azken momentuen, esan besteari bezorionak karroza guztiei egindako lanagaitik, eta batez egon die karroza politek eta usteo maila handia dala eta posi gauz. Eta datorren urtean mantendu egiten den hau dana. Eta maila ona? Maila ona. Nik ikusi duten nien karrozak urtetan esan dut, ke marron. Hau da, erabakitea, marroi bat azkenean, bi bakarrik eran behar da bi esarie, eta bat garrantzitsuena, bigarrena, eta egon die karrozak benetan merezi izan da benak, eta urrengo baten, gomidatu urrengo baten, parte hartzea eta polite da lagun hau, besterik ez.